Jolastu Behinez bizitakoa Nola oroitu Aktualitateko sez iritsi da bisitaria Andoaina. Astelehen goiza da, hauteskunde biharamuna. Eta baliteke, gaurko adiskidea begizulo eta guztia agertzea, bart berandu arte egin beharko baitzuen lan. Tentsio handiko beharra gainera. Albisteen bila dabil etengabe. Baina bera bilakatu da azken aldian albiste. Bere tortura salaketak behar bezala ez ikertzeagatik, Europak zigortu egin baitu Espainia. Ote dago zeruan zenbatero onduko bazte. Egunon, Martxelorekin geratuta nago, ez dakit, zen etorriko oraindik. Zenbat gezu zein nahi egunkarita. Bai, Martxelo? Xabiarra guztitutara. Bertan itxoin dugu, eskerrik asko. Bai, Euskal Kazetaritzako ikur aski ezagun batekin dugu gaur hitzordua. Eta nekez baztertuko ditugu politika gaiak edota kazetarien munduko bitxikeriak. Xabi, egunon. Egunon, Martxelo. Zer muzga, do? Oso ondo. Zeure bai? Espaldi ikusi gabe, entzuten dizut, baina ikusi ez, espaldi. Bueno, televizioan tarteka. Hemen gabiltza eta zuen eguneko egunkariaren azalari begira nengoen. Hori da gure gaurko lehiotxoa. Garaipen argia lortu du. Bueno, orain hitz egingo dugu horri buruz, zuk esan bulegora edo erreakziora edo nola eramango nauzun. Dena den, aurrez, aitortu behar dizut, enuela espero zu 10etan hitzordu eginik izan eta hain xuxen hemen izango zinenik. Ez duzu bat ere puntu alfamarik. Hala da, baina... Atzo bertan esan zidan lagun batek, guk lankide eta zuk oso lagun duzun batek, 10etan alpere joango ez. 11etan azaltzen bada, gu afaltzeko haren zai orduetean egonda gaude, gorrelako kontua esan zizkidan. Xaberretek izaten zuen, gizon okupatua gauza derra da, eta orduantik segitu iten dio torrei, aitzaki poligoa da berendu iristeko, baina agendare beteta izaten dugu. Baina normalen, 10-11 bene izaten ez. Astelen goiz buruz hori batean. Ez naiz beti iristen aurrena, bileratara, baina inoiz iristen naiz aurrena, sekulako kentzun behar izan dituzte berandu etortzen dira. Naiz txarra itxoiten, eta oso ona itxoin arazten. Itxoin araztea ez zaizu axola, baina beste itxarotea tokatuz gero? Txarra naiz. Itxaron gile edo itxaron zale txarra naiz. Nora eramango nauzu orain? Bueno, orain radaziora, behin hemen zaudeten ezkero, ikusi ezagun gure faktoria, gure albiste faktoria zen den, eta gero emizu Tolosara, ni Tolosarra naiz, Tolosaran bueltatu bango dut, erakutsi guztiut pixkatarri, atango jolea. Gustora, guazen da. Bakarrik iregitzen da. Bai, jende jatorra detektatzen dut, eta hor Martxelo Otamendi egiguren, batere anonimoa ez den pertsonaia. Berria egunkariaren zuzendaria izaki, bere hitzei grina darie. Seme edota alaba kutxun bat balu bezala aritzen da egunkariaren martxari buruz, solasean. Eta da gure faktoria. Guk honei probetan ditzen dugu, hemendikonea tailerra, hemendikorra ministerioa. Etxeko barruko bormetan hori da. Hemen dauzkagu gure zeak, gure berriak. Azpian gu parte garen hitzak, bateko eta besteko hitzak, dokumentazioko partea, hemen referentziazko egunkari idatzizkoak, Euskal Herrikok, Espainiakok, Kataluniakok, eta gero redakzioak antolatuta sailka. Sail, agenda, kultura eta bestelako sailak. Gure bulegoa. Hau, zeure bulegoa. Eta hau? Berez, mai horrek barko luke, baina atzo, hauteskunde gaua izan genuen, eta atzo pizzak jateko nahi genuen. Normalen mai hori menuten da. Nola bihar deko telebista programa zuzeneko hauteskunden analizieteko, iten ditugu askotan ja telebista programak bertatik, urutzi dugu, baina berez menuten da. Eta hau da gure mai gaine beti oten dira kakauetak, beti dauzkat kakauetak jarreta mai gainen. Gari baten erretzaileak etortzen ziren, eta egiten zituen kakauetekin neutralizatu duten ura. Eta ez dauzu errapatu egunik antolatunean. Bestela, argazkirik eta ez daukazu? Ez familiakoenik? Ez nahi zalea. Ez etxean ere nahi zalea, ez dauzkat nire arrazi propioak, etxean nahi zalea. Nahi zalea nire buruari arrazik atatzen kanpon honean,
Eta gero daukat arazo bat, lehenko nien ditun berezulan. Karakasen hona izi guztien hanko hauteskundeak, eta nire esan bat egizu mezez argazia zen Kaprilesen mitinatzen, eta Kaprilesatzen zela, baina inun ez egizatik, nire buruari izateko aneola ez. Martxelo, kasetak, zeinek erabiltzen ditu gaur egon kasetak? Hori dira espaldin dazkaterak hor mai gainen, da gero digitalizatu zein naduna. Ez dakit zer da hone barruan, baina batzutan, nire gauza batzuk mai gainen fosilizatzeko jora daukate, eta gero baten fosil bihurtuko dira. Kortxo bat? Bai, hori da Juanito Zelaia... Txakolinarena? Bai. Bere bulegoan egin genuen gutxienez botella bat, gehiago zete zengo. Gutxien botella egin genuen bere bulegoan, eta bere txakolin produzioko, bere ekoizpeneko. Eta hemen dauzkat pendari batzuk, hau da neko famatu entzen, hau da etak ja duela urte bete. Urtete baino goixo, bidali zeune... Hau da, etak zui bidalitako pendrive-a? Etaren erabakia hortxe dago. Urte askotan jende askok itxarotakoa, eta beste jende askok lan indakoa hori gertazedin, etorri zen pendrive baten. Eta pendrive hortan zeuden, etaren lau dokumentu, bat argazkiak, bestea audioak, audio digitalizatuak, bideoa eta agiria papera, lauak hor. Eta hortxe daukat, hemen daukat, eta baten bajarri barko du hori, dagokio lekuan edo, meretzi du lekuan. Galdu ingo zaizu, norbaitek ostuko du edo hau kuadro baten edo sartu behar. Hemen ostu ez, honea telebistako jende gutxi etortzen da, beraz, hemen ostu ez. Markoan sartzen duzuenean ikusiko duzu, erromesak etorriko zaizkizue. Ez dakit, igual izango euskarazko prensa finantzatzeko modurik honenak hartzean, olako batzuk, tur turistiko batzuk ite. Berdin dugu. Tira, hemen daukagu gaurko egunkariaren azala. Gaur asteleena da, beraz ezoiko alea da zuena, baina eguna ere ezoikoa da. Atzo Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak izan ziren, eta hauxe dio zuen lerroburu argiak. Eusko Alderdi Jeltzaleak garaipen argia lortu du. Bai, ala izan zelako. Zin uste EAJaren prebisionenak gainditu zitula, eta EH Bilduren txarrenak ere bai. Eta zure gogoeta garaipen lasaia eta abisu bat baino gehiago. Zeintzuk dira abisu horiek? Bueno, uste eta abisuak jaso ditula, alde batetik Alderdi Popularra jaso ditu oso tematia ibili delako kanpainan, eta uste bere jendeari usatu dela, usatu indu jendea. Gai bakarrarekin ibili. Bai, eta gainera, gaztelerazko debatean amarraldi zitzen zuen, da marretan Iñigo Urkullu hori independentziaren plana agartzeko zen zen. Alde hortatik hori, gero uste Alderdi Sozialistari ere abisu handi bat bere jendearena. Ez zaudet herri honetan, eta herri honek honi datorkizunean beste modu batean kokatu emorrizue, eta gero uste abisu nagusiak Gipuzkoan, nire uste gabe handia mantolako EAJak ia berdinduta, ehundak agota batzuen aldean, berdinduta EH Bildu, azkeneko bitan, bai Amaiurren garaian, da bai Bilduren garaian, Gipuzkoan aldean nabarmenetzen denean. Orduan, nire prebisioa izan zitekeen 2-4 gertuago 3-4tik, 6 igotze hori izantan ustez EAJaren maitzanak Gipuzkoan. Eta nola ulertu beharrote dugu edo nola interpretatu beharrote dugu Gipuzkoan EH Bilduk izan duen emaitza hori denek dezente zobeak espero zituztenean. Gainera, kontutan izan behar baitugu, Ezker Abertzaleak beti eta geldirik edo isilik dagoenean izan dituela emaitzarik onenak, eta orain gainera sekula baino indarmetaketa handiagoarekin zijoala. Nola interpretatu beharrote da hori? Nik uste abiso bat daula, urte bete daramate instituzioetan, batipat bi handitan, Donostia eta Gipuzkoko diputazioan, eta emaitza txarrak izan ditu normalean Ezker Abertzalearen aldeko botoa daukaten herritan, ez? Eta alde batetik, segurazki arazo dauzkate egin nahi dituzen aldaketak esplikatzeko. Bistan da Gipuzkoako komunikabide handiak kontra eta oso modu beligerantian izan dituzela. Baina horrek ere esan nahi du ez balin bakazu gizarteratzeko tresna egokirik aldaketak edo ez bakarrik hobeto esplikatu, bai, segurazki mantxago izan beharko dutela eta jendearekin inbarko dira aldaketa horiek. EH Bilduren onerako abisu hori dator diputazioan eta udaletxen urtebete daramatenean. Beraz, dauzkazu oraindik 3 urte berplanteatzeko egiten ari zarena, edo bat egiten ari zaren baino gehiago nola egiten ari zaren eta nola ari zaren komunikatzen. Segurazki,
bada beste puntu bat, ez? Emaitza batzuk, maiurren emaitza batzuk, bat bilduren emaitza batzuk, une jakin batena direz. Hor bada gorakada handi bat bildurena Gipuzkoan, eta gorakada horren gainera dihoat Donostiko, olatuaren goiko aparroietan Donostiko udaletxea, norpere ontzen. Oso ondo Gipuzkoan, eta bikain Donostian irakurleen portzentza handi batek arpegiz ezautzen ez zura hautagai bati bota manda. Segurazki atzoko emaitzak eta emaitza bain arteko tarte bat da ezker abertzale berrituari, osatuari, bilduari dagokion neurria une honetan gure herri honetan. Bueno, Jaurlaritzari begira jarrita, eta datozen lau urteotarako ezin da irudikatu Urkullu lehendakari izango ez duen gobernurik, baina Urkullurentzat ere, dagoeneko deika izango da, berak esan zuen nire agenda ezkutuan gainerako alderdi guztietako buruzagien telefonoak dauzkat, eta astelen goizean denei deituko diet, beraz, deika izango da, eta hitz egiten ariko da esan zuena bete behar baldin badu behintzat, baina ark ere ez du erraza izango? Bueno, dauka erraxeago prebizio batzuk ematen zutera baino, ez? Arnaso pixka bat ematen dio alde horrek, ez da, segiren alde horrek. Hor bat zion lehia bat da, abertzale arteko lehia bat. Gure inguru geopolitikoa ikuspegi nazionaletik oso konvulsionatuta dago. Katalunia, ikusiko dut zaiten duen mase Kataluniakin, baina Katalunia oso moituta dago. 2014an Eskozia dago. Flandria ari da Belgika erortzen uzten, ez? Askoz oso jarra inteligenteakin. Orduan, aldea balin bada birukoa, tatzu balin bakazu independentzia aldargapena egiten ari denak ikusitan Katalunian segertatzen den, Eskozian segertatuko den, balin bakazu Bildu atzetik bitara, hementxe, eta arnasa zatzen duzula, eitzen duzula, zaila daukazu esatea, akordio izango dira geometria aldagarri ditzen den horretan, eta orduan gai nazionalak zurekin, eta gero gai ekonomikoak Kutxabank eta Peperekin, eta gero gai sozialak eta politika sozialak alderdi sozialistakin. Hori oso zaila daukazunean esparru abertzalean zurekin lehiakidea dena bi. Daukazunean 6etara, daukazu zorozkin margen gehiago. Baina atzo Sabinetxean independentzia oiukari zen jendeari ere eman barizu argibideen bat, eta esplikazioen bat. Eta ez da bakarrik intrapolitika, gero kanpok politika ere bada. Katalunia segun zebide hartzen duen urrengo bizpairu urtetan, eta Flandria hartzen badu, Europako Champions nazional horretan lau horiek gaude, ez? Eta Europak ez ditu bateak irikita itxi bakerotako pelikulatan bezala saloneko hortan Europak irikitzen ditu bateak behin, eta behin nate irikita daunean sartzen dira, eta urte batzutarako urrengo eta sortuko. Beraz, aprotxatu behar da, metroan kolatu nahi duen egiten duen bezala, aurrekoak ordaindu eta zuatzetik joan korrika, Europan antzeko zozen barko, alako ariketa daten barkoa. Hortarako egon behar da, hortxe egon behar da, izintzara egon beko pixuan, ez? Hau da gure erradazio zuzendaritza zabalago da, baina daukeu erabaki gune bat, eztabaida gune bat, aurreko orduan iten dena mabitan, da gero beste eta txaldeko bostetarritan. Txaldeko bostetarritan jende gehiago etortzen. Horren helburua da, lehenagotik aurreikusita dagoen egunkaria goiz hortan nola garatu den ikusi, aprentxarrok hau ez zeuden, aurkezpena ez zeuden, reportaia egiten eginen, elkartzeta bat eskatzen egiar eta ez digute ematen, nola konpondu behar duen hori. Eta horretan ari dira hau. Zuzendari ordea, eta gero goizeko editorea, txaldeko editorea eta interneteko hartuta da. Ez aurkeztuko izizut. Ezagutu ere egiten ditugu batzuk. Eunon mutilak, neska mutilak ez esango? Eunon dizu dela mutila delako. Iñaki Petxarroman, Jakes Goikotxea, Jon Ordóñez eta Sabin Makazaga. Eta zuzendari ordea, bi editore, goizeko eta txaldeko editore eta interneteko arduradune nagusia. Gaurko alean asmatu alduzue edo ze hausnarketa egin duzue? Bai, nik esan gure, egun berezia da, normal guki handetan ez dugu lanik egiten, eta hauteskunde egunare berezia izatea, normal lau urtetik mintokatzea, eta nik uste. Asmatu deula eta eman berrekoa egun eman dut. Interneten, Jon? Interneten hogagunetan, nahiz eta aldez aurretik dena prestatu eta dena antolatu, beti izaten da momentu konkretu batzutan, tensio puntu bat, korrika datu sartzen hasten diren, aldatu behar izate horrek, beti sortzen du tensioa. Nik uste batez atzo lan nona egin dula, batez teknikoki da grafiko eta oso txukan eta ziren, eta nik uste baitzak garbi lan egin dula. Erkiba, segi lanean. Eskerrezko. Ondo izan. Euskaldunon egunkaria isteak lurrikara politikoa eragin zuen. Astindu hartatik, elkartasun uholdea sortu zen.
Eta haren ondorio da, berria. Zailtasunen gainetik, tinko dirau, tinko diardu. Egunkari sendo bat, 5 ordezkaritza, eta ilusioa gainezka. Orduan hain itota ere etzarete ibili, orduz eta izteko. Martxelorekin eleketan diarduela, bisitaria beste norbaiten esperoan ere badago. Euskarazko egunkariarekin lotura ezin estuagoa du. Eta baita Martxelo zuzendari izendatu izanarekin ere. Bertan trafiko propioa sortzen dut. Egunon gizon! Egunon. Erdian jarri. Zubio galditu eta bazaldu da. Inor ditu gabe, oio ezela. Bizitan, ez da? Bizitan. Ez da harritzekoa izango Juan Mari hemen ibiltzea, baina gaur neuk esan diot etor dadin, mesedez. Ondo. Izan ere, zurekin ordu mordeska bat pasatu behar ditu denez, pixka bat zure figura hemen egitura honetan kokatzeko oso pertsona egoki iruditu zaidalako. Izan ere zu izan zara errudunetako bat. Hala diote, bai. Orain dela hainbat urte, ez dakit, segur zen badiren ere? Hogeira doa, Hogeira doa, bai. Asko dira. 83an izan zen hori, eta... Martxo ingurun. Bai, urtearen lehen partean, bai. Beraz, hilabete gutxi barru, 20 urte beteko dira. Telebistan lanen. 20 urte beteko dira. Eta... Hau promozionatu genuen. Eta hau promozionatu zenuten, hau aurrera bota zenuten, ezoiko profila ezaltzen gainera? Oso, guretzat oso, baina oso ona zen, guretzat. Bueno, ustekabean fitxatu genuen Martxelo, hori ere aitortu behar da. Kontu neuki behar da, pixka bat, Martxeloren profila edo figura etzen egunerokoa gu mugitzen ginen girotan. Askoz ere grisagoa zen, gure mundua zen askoz ere grisagoa, ez da? Euskal kulturarena eta guk ez genuen farandula dorakorik zegoen gure inguruan. Eta hau farandulakoa zen. Telebistan zegoen gainera. Egonean giro edo han elkarrezan duen, han elkarrekin. Nire nagusia izan zen han. Han ezatu genuen aurreko aldiz. Eta gertatu zen, zuzendari bilak ebitzala. Ustez etak aginduta, nemelen ni zuzendari bila. Eta Martxeloren izena agertu zen. Beste batzuekin ibili ginen, eta Martxeloren izena agertu zen, eta nola ezagutzen duen programa hortatik, zita bat egin genuen, bazkari batera bildu ginen, eta hantxe proposatu genion, berak ez zeuken idearik ere zertarak egikoa zen gu. Pentsatzen zuen, berak inoiz kontatu izan dianez, jakinerako artikulu bat, edo horako zerbait eskatu behar niola, ez da? Bere esperientziari buruz, edo Tolosan egite zuen, Euskalgintzan egite zuen lanari buruz, edo hori. Eta, apatean, Iñaki eta Bio ginela uste dute bilera hartan. Hor daukeu arazo bat, gero arazo bat judiziala ekarri diguna edo poliziala zehazteko nortzu geunden mailaren ingurun eskaintzaiteko orduan. Eta nahi galdetzen ziaten poliziek galdeketetan. Zein zuzen duten, zein eskaini zizuen, Jomari Torraldai, eta zein gehiago zenan, da zen nintzen esaten, Iñaki Uria, Jomari Torraldai, gero Imanol Murak beak esaten du berare egonotetzen, bazka hartan egonotetzen, Imanol Murak, Zuzandero ordea zelako Imanol Murak eman zidan eri zure izena. Eta gero, derrepente, eta zen gehiago zen, baino horrez, bai, esaten ziaten guardizileak, bai. Torraldaik esan du, beltz bat ere bazeola bazkari hartan. Zure launa dela, bai, mutil beltz bat zera zure launa zena. Eta nizaten, ni bazkari estilo enterran nire launak, laun partikularrak zituten ematen, ez dikte inork izuera ematen laun batela. Eta hauek nunbait interrogatorietan baietz, esan ez baietz. Hauek Iñaki hobitako bat esan ez baietz, pazola laun beltz bat. Eta behar batzen zen inglesa, ez? Inglesa, bai, ingles bat. Ingles batekin etorri zen, hain zuzen, ez duelako... Inola zer espero? Uste olako zerbait izan zitekeenik ere, Eta hola etorri zen, lagun arteko bazkari bat egitera bezala etorri zen. Eta hori proposatu genion, astebete eskatu zigun pentsatzeko, eta astebete garrenean gure pozerako baietza eman zuen. Baiezko eman zuen, eta guri... Itxoiteko telebistako lana bukatu. Ekaina... Eta sekula ez zaizu edamutu ez batari ez besteari. Eskaini izana eta onartu izana. Ez du izango egia, hori. Bueno, biztan da, hor jarraitzen duzu bintzat. Komplikazio batzu ekarri izan dizkit, Epaiaren aurrean, komplikazio batzu, nik hain zuzen etaren zea hori bitartekoen nintzela, eta etak zeikusi egitzekoela hemen demonstratzeko esaten nion, ez, ni izan nintzen proposamena inziona, ni izan nintzen. Eta orduan horrek bihurtu ninduen etaren bitartekari.
Bere tesian segurua zen eta jarritakoa zela, ez da? Nik esan baldion, ni bitartekari bihurtu nizen. Bestela ez, hori aparte hau, Martxelo zuzendaria handi bat izan da, orain, baina ni egunkarikoa nintzen, ni berriakoa naiz egunkarikoa, eta egunkariari eman zion beste aurpegi bat eman zion, beste bisaje bat, egiteko moduak ere aldatu zituen, barruan ere bai, batez ere publikora gu behar genuena da, gure irudi publiko bat, ez lehen esan bezala ez zurruna eta ez gris hori, Martxelo kolorea eman zion, presentzia sozialak asko landu zituen, komunikatzaile oso ona da, eta gero alde hortatik zuzendari petu-petua da, ez da? Harreman mundua eta zaintzen duena, eta bai sektorea eta bai gizartea, eta alde hortatik nik uste egunkariari izugarri aportatu izan diola. 20 urteren buruan jan gogoeta bat egiteko lain elementu badugu, euskal komunikabideen bilakaeraz, euskarazko egunkari bakarraz, nola ikusten dituzue gauzak? Ziztada premia larrian dago berria, baina oro har euskarazko prentsa, euskarazko komunikabideak nola ikusten dituzue? Krisi aurretik bizirauteko egoran, biziraun, krisi aurretik. Salto kualitatibo garrantzitsuak eman dira, orokorrean euskarazko komunitzen, gero izateke publikoak eta pribatuak, eta baina publikoetan, eta gaur egun dauzkegu euskal kazetariak, munduan albistean non handago euskarazko kazetari bat. Kualitatiboki hori asko irazeu eta gaur referentzia bat gara, gaur ez dauzu esplikatu berri deitzen duzuen elkarzeta bat egiteko famaso batek. Baina bizirauteko egoran egon gara krisia bitarten, justu biziraun, eta diru laguntza publikoak beti zen dira bizirauteko, esekulan jauzi kualitatiboak emateko, eta krisi garaian gaude, oso larri. Zuk aipatu zu berriak ziztada kanpaina dauka martxan jarrita iraunalizateko eta eusteko eguneko jardunari, eta argiako hasi dira eta beste batzuk hasiko dira. Paperezko produktu guztia daude larri, ez da, hori hola da. Baina Martxelo sartu zen 1983an, sartu zen hemen. 1980an sortu zen egunkaria. Egunkaria sortu zenean, oso gutxik sinisten genuen, egunkari bat posible zela euskeraz. Enpresa bat egin zen, eta enpresa hori zorri gabeko enpresa bat. Egunkari etxi zutenean, egunkari ez zuen zorrik. Eta hori dena eginda urte oso gutxitan eginda. Eta oso gora jungera, kuantitatiboki eta kualitatiboki oso gora egin dugu. Gero krisia etorri da. Guk gora egin dugu, eta gure barruan begiratuta, nik uste salto izugarri bat eman izan dugula, gertatzen dela mundua asko aldatu da, eta paperaren krisia dago, baina ez hori bakarrik. Daude beste krisi pila bat, mundua azkenean globalizazioarekin dena aldatu zaigu, internet etorri da, eta guzti hortan kokatu beharra dago. Euskal prentsak ere kokatu beharra dauka, eta zailtasunak ez dira gurea bakarrik, ez dira euskal prentsarena bakarrik, dira prentsa osoarenak eta beste sektore askorenak. Ea ziztada askori esker, 20 urte barru beste gogoeta bat egiteko moduan garen. Beste batzukin. Tira. Beste batzukin, bai. 20 urte barru beste batzukin. Ez aldugu iraungo beste 20 urtean. Ikusiko egon. Igual telebistak ez? Izketan beste batzuk. Hori ere gertaliteke. Euskalgintzako aitasemeak dirudite biek. Euskaltzaleen arteko familia harremana baita eurena. Garairik ilunenetan elkarrekin egin dute bidea, Otamendik eta Torrealdaik. Ebia deu gaurre. Tira, aizue, sarreran erreparatu diet zulotxo hauei. Zerrote dira biek? Hoie dia egunkaria itxi zutenean, Guardia kontratatuko errentariate jarritako giltzarrapoaren zulak. Zituen hemen bi jarri, beste bi, holako uztai txiki batzuk, eta uztai horitate barrena itxi zuten. Nizan itzera azken atatzereben. Hori izan zen presintoa. Bai. Gero presintoa berez bazen beste papera zeren. Paper bat jarri zuten agindu judizial batekin. Eta 3 urte iraun zuen honek hemen, Zuetzinen orduan hemen. Zuetzintuzten hemen atxilotu. Ez, ni atxilotu duten etxean lehenengo eta gero jakinen, Donostian. Ni enin duten honea ekarri. Baina, haure dira, zauriak dira. Beti gelditzen dira bezala gerrakoan eta beti balarenak eta gelditzen dira, eta zauri fisikoa dira, baina guk bestelako zauriak ere baditugu, ez da. Baina beti ukitu horren, beti izan dira simbolo bat guretzat. Gerra nahi izan du Juan Barik, Donostiko Marikistina hotelean, garbi gusten dira gerra garaiko paretean zuluak, eta hau dira gure
gure kontra antolatu zuten gerraren zulaka badira. Zu hemen zinen orduan. Bai. Ni atxilotu nire etxean, 5 ordu etxean eduki zintuzten? Bai, ordu esentetako registroa, eta gero hemen beste bost bat ordu edo nintzen hemen registroan. Eta azkena zeu irten zinen hemen, kapitaina? Bai. Nera aurren jarri zuten horrek iltzarrapoa, langile bate jarri zuen, etzen goarrazila, renteri bat izango zen, kontratatua, eta nire zoketa hemen kotxe gris bat. Eta aurretik zeuden goarrazilaren furgoneta txuri batzuk, txuri neutro egitako batzuk, eta hemen dikatan nintzen, eta sartuta berala ja burua jarria ziziatanen katarten, eta ez duen ezer ikusi, baina gero somatzen dut jendea, pasaginen hemendik jendea protestakata nola. Eta zuk bazenekien zenbat atxilotu zituzten, zeintzuk ziren besteak? Ez, izan zen inkomunikazio judiziala, baina gero inkomunikazio polizial operatiboara izan zen. Alegia, ingo momentutan ez genuen jakin. Eta han ere zen, atxilotutan nuen bitartean, inoiz nola kontratatu ninduten, eta Juan Mari eta Bion arteko kontrasan bat omentzegoen kontratatzeko zenbat jende ote zegoen bazkari hartan, kontratatzeko eskaintzeko zundarizatea, eta momentu aten esatzeatea, torra erdaraz. Torra aldaik esan du zeundela laun batekin, bazkari hartan. Eta horren gaten, Juan Mari benengo da, baina bestela ez. Juan Mari, metro karratu gutxitan geunden, Bai. Espazio txiki batean geunden, baina ez genuen ekarren berririk. Ez genekien ez. Hemen ere miaketa intzutenean, Iñaki Uriak arreko zutunenea seguro, eta niekarren duten, eta elkarren berri ez genuen izan. Osa, nien momentutan ez duen ikusi, eta ez ziaten ikusten utzi, eta beha ere ez, eta pixat, horiek komunikazio operatiboi deitzen den hori ere, ondo antolatzen dute, haien lana da. Jakin zenuenean zenbat zineten atxilotuak eta zein zineten, behar bada Juan Marirenak harritu zintuen gehien, ez da? Bai, Juan Marin eta zuzendaritza guztiarena ez, topatzea ziten genuen gorra atxilotuta. Baina zeure hitzak dira, nori sartzen zaio buruan, Espainian Buero Vallejorek izan dezaken itzala duen pertsona bat atxilotzea. Hala, Juan Marin itzala eta Juan Marin eragin euskal kulturan nabarmena da, eta zorionez askotan ipatutakoa eta rekonozitutakoa da, eta esatea. Hori esplikatzen Espainiako jendari behira ez. Hori da atxilotzea Espainian horako figura intelektual bat, Juan Mariren estilokoa, jarriko ez dut anekdota bat. Ni komunikazioak endu, sartu nintute ja ziega handi baten. Zean Auzitegi Nazionalan, itxoiteko ziega baten, kartzelatek etorri eta gure jotzeko. Azaldu zen gizon bat, lapiskatola lodixa marra eta esan zena, iepa, eta nizien kaso ergin, ez? Iepa? Bai, iepa, eta nizien kaso ergin da esan zena, ez aldek saludatu behar esan zena euskeraz. Eta izin nahi esan zena, Luis Goya. Luis Goya zine produktorea, bai, eta izeten dek hemen. Eta esan zena, ibezela, hemen atxilotuta unkari hau zian. Iunkarien zein naiz. Hola galdetu nintzen, zeu da unkaria sortzeneko... Administrazio konsoiliokoa izan da, hasierako. Eragileetako bat... Hau sartu aurretik. Eta hua zen atxilotuta, eta zirikoen atxilotuta biak, etako zuzendaritzako kide ginelako eta ez gehiago gangatik, eta ez genuen, ni ez duen ezautzen. Ez duen ezautzen, biztaz ez duen, ni ez duen sekulan Luis Goya topatu, eta ni zuzendarintzeretik ere, basuraski albist film asko ez zitu niten, ze horien kearteko egunak eta lehenauko filma dira honen produzioak, ez? Eta ordainoko anekdota daukat, geundela atxilotuta. Nik inkluso bera, ziegatan fizikoki ikusi nuen. Zegoen belauniko jarrita, paretaren kontra, eta persona bat ikusi nuen, gero kontuatu nintzen bera zela. Ile tximoluzeekin eta horrela, ez nuen ezagutu. Eta pentsatu ere gainera gure tarteko izan zitekeenik, ez nekien zeintzuk den. Pizkanaka Zuk etzenekien etakoak zeintzuk zineten? Ez genekien. Zuzendaritzakoak izan dare. Bai. Naiz eta han enteratu nintzen, pixkanaka enteratu nintzen, Martxelo bazegoela, deklaratzen entzun niolako, eta Iñaki ere bazegoela kontuatu nintzen. Neu ere ematen nindutenean pasilloan barrena, entzun. Juan Mari, horiek zulo fisikoak edo seinale edo fisikoak direla ipatu duzu, bestelakoak zauriak oso bestelakoak direla, eta pentsatzen dut horiek oraindik ere horri iraungo dutela neurri batean. Hala? Bai, nik uste horiek beti iraungo dute, beti gurekin egongo dira, Eta horko humilazio horiek eta persona bezala ez tratatzea, eta zuk zure buruari buruz ikusten ezake halako irudiren bat, ezta? Beste daukaten hain zuzen, zure giruan eta dagoena, haientzako xagua edo arra baino gehiago ez zara, eta hori erakustea hasi egiten dizute, ezta? Zauri horiek ez dira fisikoak. Eta zure barruan denbora luzean pixkanaka egosi zena ere, ez zen erraxa izango, zuk
5 urte behar izan zenituen, Juan Mari, zer egin zizuten kontatzeko. Bai, ni Martxeloren eraba kontrakoa. Martxelo atera bezin laizter, gu kartzela eraman ginduzten, Martxelo ez, da? Eta hasieratik bota zuen, eta nik egin nuen izkutatu. Zuk esan zenuen, ez ni ez naute torturatu. Bai, nik esan, ez nuen ez naute torturatu. Esan nion, nire abokatua etorri zaidanean, lehenengo gauean, esan nion, familiari esan ondo nagoela, ondo tratatu nautela. Gau hartan bertan, eta hau ez dut uste kontatu izan duenik, gau hartan bertan, ohendiku geuden modulutara eraman da, deitu ninduten, eta 11:30 edo 12:00, eta bilustu arazi. Eta zeuden kartzelako burua, eta mediku bat. Eta esan nion, zergatik, zuk esan duzulako torturatu izan zarela. Nik ez dut dolako hori deklaratu. Nik justu abokatu hori kontrakoa esan diot. Askoz geroago jakin nuen horren esplikazioa da, Martxelok esan zuela, Martxeloren deklarazioetatik zitorren. Eta haiek niri egozten zidaten hori, nik hori deklaratu nuela, han bertan kartzelan egin zidatela hori eta bar, eta ez zen egia, nik horreko ez duen deklaratu. Eta horre guztiak, gero salatzu zutenak, salatuak izango zirela, ACBSek esan zuen bezala, eta guzti horrek ni izutu ninduen kartzela hartan. Kartzela, gainera modula zen txarrena, pero gehitu pila batekin da zegoena, eta haien artean entzuten dezu hori guztia, eta... Eta handik denbora puska batera, 5 urteren buruan, gainera geuri eitortu zen izkigun pasatutako haiek guztiak, kalakan izango zen noski, eta ez dakit zuretzat zer izan zen ura, nolabait ura atera beharra zen eukan? Ez nuen programatua, atera intzitzaidan. Bai, baina askatuan eguen barrutik. Zenik kontatzen nuen, hori, askori kontatzen, laguna egita askota kontatzen nien. Beti, umeak txikia zirelako beti kontu zibiltzen nintzen etxean eta horrela, ez da, umeak ez zitezen enteratu, baina askori kontatzen nien, baina torture izena ez nien jarria. Izen hori ez nuen jartzen. Zauriak aipatu dituzu, eta ez dut, umeak aipatu dutunean, guz zauriak daramatzagu gainean, baina gure inguruak ere bai. Osea, gure inguru afektiboa, gure inguru familiarrak ere bai. Gero da beste zauri bat, euskarazko prensari eta soziologikoago den bate, baina gutaz aparte gure inguruak asko sufritzen du. Holakotan hori nabarmena, hori ere bilatzen dute ez bakarrik zuk sufritzea bizi, eta zure inguruak ere sufritzen, eta hori nabarmena da, tantzematen da. Han bertan egindako mehatxuz gainera, familiarekiko eta lagunekiko, eta mehatxuz gainera, gero kontuatzen zara, dena daudela, zure reakzioi begira, aber nola zauden, eta zure inguru hurbila, hola dago, eta asko sufritzen. Askotan norbera baino gehiago. Tira, Martxelo, guk eguna edo egunaren zati eder bat elkarrekin pasatu behar dugu, Tolosan, beraz, aragoaz, Juan Mari, eskerrik asko zure lekukotasuna eskaintzeagatik eta eutsi goiari! Ondo izan. Aleginduko gara. Urren arte asko. Bideak ta denborak bat egin duten unean baleri baten moduan ohituraren putzuan Lastan apisu pausu larriz nabil naiz ez dudan inoratzetik naiz inor. Hau da kale nauzia, Tolosako kale aldezarreko pizkatola, azkean aldezarra horren peatonala da ja gehiena. Eta hemen dago Lizardi elkartea, kultur elkartea. Tolosako ikastola, Laskuaren ikastola sortzeko sortu zena. Elkarte hau, hemen dauna, hau da tarea bai. Hau sortu zen Tolosako Laskuaren ikastola sortzeko. Etxe osoa da, elkartearena. Eta dago Lizardi, Xabier Lizardinen zaumenez jarrita. Lizardi izan zen Tolosan, enpresa bateko gerenteak gerra aurretik, hil aurretik oso gazetan hiltzen. Eta haren oroimenez jarritako elkartea da. Eta... Juan Garmendia Larrañaga eta horiek asentxon jartzabalta izortuako. Eta hau izan da, Tolosako euskal giroa mugitu izan duen ardatzetako bat. Bai, pixkat euskaltzale zeinua edo zea izan duen elkartea hau izan da. Zuzeu, umetan edo batez ere nerabezaroan,
kalean behintzat erdaraz bizi izan zara. Bai. Nik euskaraz hitzindako naiz etxean, da bizitakoa, baina eskolan eta kalean erdaraz egiten genuen guk. Erabat. Eta nire ikasketa intelektual apur hori ere gaztelerazien daukat, Tolosako eskolapietan. Niri zure eta bion lagun batek askotan esan izan baitit, bai, Martxelo hortze bilak, zea? Orain berrian zuzendari eta... Ferin Faranen. Eta hortza bilak, bai. Baina, ark guri, albizturtik eta etorritako zehai, euskaldunoi, euskaraz egiten genuen hoi, kasero deitzen ziguan. Hala da. Angel Mari Peñari ganozari naiz noski. Bai. Angel Mari eta beste Tolosaldeko herri txikitako batzuk Tolosako eskolapeta etortzen ziren, naiz zehazki goatzen, baina izango zen zeurazki, hizkuntza maila joatzeutelako gazalararena, eta orduan kasero ditzen genien. Eta Angel Mari karpeiratzen dit, egun inparetan eta paretan, beti, ikusten hauen aldiro. Eta gainera, gero iritsi nintzen klasek ematea berari, euskaltekin. Ni klasek eman izken, egako klaseak edo alfabetatzeko klaseak eman izken, Angel Marik euskaraz ziten duen, baina Angel Mari Peñarikanok euskarako klaseak hartu izan ditu? Kasero ditzen zion horrengandik. Horrek ematen zion ustez mina. Orain utziazu nahi berarekin kontuak kitatzen. Baina normala hori. Mina horrek ematen zion. Hori normala da trauma handia izatea. Traumak eramarin barbira. Euskaraz egiten zuelako tipo batek kasero deitu, eta gero harengandik euskarazko klaseak hartu beharra. Bueno, baina nire ordainsaria ordaindu nun. Gero urte batzutan dozein herriko festetan topatu eta bea berso botatzen naizela, ikusten baleman induen entzulen artean beti botatzen zidan. Hor dabil orain batean da bestean zuzendari eta neri kasero ditzen zian. Ez zuen aipatzen eri zena, baina gure kode horretan elkarro ondo ezautzen genuen. Baina, bizitzolako. Baina oso ondoko motzen gara. Nik gutxitan ikusten dut, ez dakit nun sartzen den mutila. Gutxitan ikusten dut. Baina, bai, hoi da beti eramango den zama bat. Gurutzea. Mina neurea, dudala badakit, baina zauriaz du topatzen inundik. Euskaldun peto-petoa da Martxelo, baina alemaniar xamarra ere ematen du batzuetan. Lan esparrutik kanpo asko zurbilagoa da dena den. Sorterriko kaleetan barna dabilelarik bereziki. Tolosa beti bezain eder dago, eta euriak kaleen distira areagotu du. Bisitaria euripean ere gustura. Itzalaria zalean eusteko bestian, aldiz uzkurtu. Eta, ara, kalekantoiok edonorekin topo egiteko parada ematen dute. Ibai, izango zaitz. Ibai, gure alkatea, Xabi. Bai, Tolosako alkatea da, bai. Gaztea. Bai. Ondo mantentzen dara, bai. Hoita bederatzi urte, ederki. Baina, Eta bileraren batetik eta bileraren batera seguru? Ares batzaleiaketako pretxorreko dikan, eta beste bilera batea. Lehen, irutako lautako bukatzen duen, eta txardea zehozetako aprotxetza dugu, bai. Ederki. Bueno, segi lanean. Ondo da. Hori arte. Aile bai. Ara, Iker, zego zaiz. Bere bai. Bere Iker. Zeiken dekik? Bazkaltzea, turrik eta pesaka. Berata hoaz. Bai, antzerkia. Horren dela gutxi Tolosan intziten obra bat, eta Tolosako personaje bitxi bat kolatu ziten obran, ez? Zintzen duten Tolosako Bargas edo... Bai, sorpresa egin ginen. Hende tximista noiz azalduko zai, eta Andresatea gitza. Eta zehatzen zin Tolosako kaleko bat, errepente kolatu ziten obran. Kartelean etxo, ba. Bai. Eskubinek eman. Aber zein den urreko atapatzen duen. Who wants to be right as the rain is better when something is wrong? You get excitement in your bones and everything you do's a game. When night comes in your own, you can say gelditu ditzen melan batekin oso zaunaren Tolosan, suestimatua, eta igual ezautuko, gero zala presentatuko, presentatu dizut, oso mutil, mutil ez da mutil, gure estiloko bizona, baina oso zauna. Altxon, zamo zaiz, gaur sorpresak inator, Xabier Uzitzekin. Elkar ezautzen dugu. Bai, bere historia. Antxon, Tolosako alkate hoia besteak beste. Bai. Legegintzaldi batean, ala? Bai, 1989-2003. Bai, 4 urtez, hala egokitu zitzaidan, eta, 4 urte ederrak izan ziren.
Bai, zailak, oroitzapen onak dituzu. onak eta txarrak ere bai denetik. Ez ziren urte erresak izan. Alde hortatik arro nagola esan beharko nuke, lau urte haiek bizitzeko Tolosarrek eman zidaten aukera horretaz. Herritarrei galdetu beharko dugu. Non, azuzia? Kosta zaik tortzea? Egarri dut daia. Ze hartuko dugu? Nik txuri on bat. Nik kriantza bat hartuko dut. Nik ere kriantza bat. Nik zuen arteko harremana berri izan nahi duzuek, betitik ezagutzen duzu elkar edo nondik hasi zen zuen arteko lotura hori? Nik dut gogoan, Laskorain ikastolan, Sakramentinotan, euskerako irakasle izan itzen. Martxeloren euskara irakasle izan zen euskara irakasle izan itzen, ala suertatu zitzaidan. Eta, garai hartako oroimenak, bai, biziagoak dira. Nik 16-17 urtekin ez duen euskaraz zondoiten, ni naiz generazio bateko erdaraz enduna beti, eta eskolan euskaldun artean erdaraz eginen, naiz esaten 93, 94 inguru hortan. Zerk eragin zuen zure bilakaera, zerk eraman zintuen, hemendik aurrera euskaraz bizi nahi diat, eta euskara behar bezala... Kuestio praktiko bat, atxak izigun pageik ematen, ez pagenun etxean euskaraz egiten. Gura etxean naparra da, usteikoa, naparra zen. Beraz, arrazoi sendo bat bazenuen? Bueno, beti da arrazoi bat, probitxuzko aparte ideologia eta... Ekonomikoa. Probitxuzko. Hori aurrenekoa. Eta gero bigarrena, dugatzen eiz, Iñaki Arratibel, orain mediku ezaguna da, Kirol medikoa da, eta eskolako launa ginen. Eta guk orduan beti erdaraz zitek, gero? Guatzen eiz behin, geunden hor eskolapio zarroetan genukan trianguloko, Tolosako trianguloko zarrero. Ezketan egin laun batzuk erdaraz egin etorritza egun namozketako mutil bat, Arandia. Mutil jatorra. Eta behin arpeiratu zegoen, guri euskaraz, denak euskaldunak izan da, guk orduan ez genekin bestek euskaldunak ziren ziren. Ez genukan hortarako plazarik ez, zeak usteko ez genuen, dena erdaraz ziten genuen, eta naturaltasun gutziarekin erdaraz ziten genuen. Eta behin arpeiratu zegoen nola zen posible denak euskaldunak izan da, erdaraz zitea dute. Eta horrentxe esan nion, min hartu nun, min sano hartu nun, esan nion egun hori. Honen nahi ezeak berriro hau esan. Eta... Orduan zuk, 17 bat urte zenituen. Bai, orduntxe guk... Eta nolakoa zen, zuk gogoan alduzu orduko Martxelo ura? Isila. Martxelo garaiantan, gaur egun baino, kalparra handiago zuen batetik. Izarra eta kalparra. Denok ere ala genuen. Eta... Baina garai hartan ere oso mintzo biziko gaztea zen. Garai hartan ez zirikatzailea zen, orain bezala, ez? Ni gogoan dut... Bazuen oraingo errestasunik euskaraz arrazoi bideak eta aurkezteko edo? Bai, naiz eta euskara, gutxi edo gehiago menderatu, baina errez protagonista bihurtzen zan taldea. Bai. Liderra? Nik... Orduan ezagutu nuen, gerora ere bai, eta nik uste dut baduela lider espala duela. Beste batzu berarekin ari zirenak ere magisteritza ikastea ziren, baina ez bera bezain berritxuak, isilakoak eta erosogoa zen haien irakasle izatea Martxeloena baina. Jende isilateko jende berritxo bat ondoan, beste lezin da isila izan ez bado berritxo bat ondoan. Hori egia, eta gaina euskara ikasteko orduan ala behar du. Baina, nik... Baina Martxelok ondokoa isil izatera behartu egiten du, askotan. Hori berak esan beharko. Zure kasuan ez dirudi, Ondo bokatu hor dugu, Xabier. Egia da, zentzu horretan, gerota harreman luzea izan dugu, hartu eman askotan, behar izan dugu, eta txanda mantendu dugula. Hitzaren txanda, errespetu dugula berak, eta nik ere bai berari. Baina garai hartzetik, hortik abiatu zen, gero berehala irakasle bihurtu zen. Berehala ikasi beharrekoa eta klaseak ematen hasi zen, ez? Euskara klaseak ematen. Nire aurreko klasea emanun, ausardia barda, tarpegia barda, emanun aurreko klasea asteasun, aurretatzeko. Euskaraz ni baina asko zobetu hitzeten duen jendarekin. Eta guatzera aurreko egunean, ez dakit zerratik izan nun, esan barra nukan hitz hori, eta esan nun, adierazi barren hori, arrapentitu. Nire aurreneko klasean zan arrapentitu, eta esan zian bukaren ikasle batek. Gero esatu zuen igaiztuan izela, ikasle batek. Euskara batuan zezaten, da arrepentitu damutu zan berren? Hasi nintzen esan egura, hola hasi berrela hitzak ikasteni, batan kasartu eta batan zeratzen. Erki arrepentitu zinen. Hori ondo etorri zitzaion, berak horrelakoak egindakoa da. Eta orduan beste egindakoa da.
elkar sanoki zirikatu eta berehala barneratu gara giro lasaian. Baina hizketagai guztiek puntu berera garamatzate. Egunkaria uzira. Tarun, nire ustez, egunkari itxieraren justifikazioa ez da etaren tresna mediatikoak deusestea, da susto bat ematea eta esate jendeari. Zeitzen lehen baduzue autoterminazio oraingo honetan, agenda politikoan sartu berri dagoa zen autoterminazio eskubidearen aldarrikapen serio egiten, hau da etorkizuna. Eta etorkizuna zuzen hori da. Eta uste itxieraren justifikazio hori dela, abiso ematea jendeari. Hore bat izan da niretzat zuekin hemen egotea eta gonbidatzea ona, ez du zalantzarik izan egon behar nuenik, beraz... Buelta handia eman du, ikusi zintudanetik magisterioko apunteak... Bai. Etzen nuen asko uste izango orduan... Eguzkitzekin bukatuko genunik. Ikasle berritxu hura euskarazko egunkari bakarraren zuzendari izatera iritsiko zenik hainbat urtean. Bai, ez, orduan ez, baina gerora merituak egin ditulare aitortu behar da. Bueno, atera beste krantza. Bueno, gu ere bagoaz, gu kafea hartzera joango gara beste norabe. Gaztetxoa zai ditut. Eskuminak ikaslein. Bai, mango diet. Eskerrik asko, Aio nausi. Jende asko biltzegoen, asko. Gau goiko hau zer da, Martxelo? Hau da, gu prometan ez, gaina uste helburu horrekin jaio zela. Ez imitazio, baina kapila Sistina moduko bat Tolosan, ez? Aurreko eraikin hori? Hoi izan da uste askotan epaitegia eta kartzela ere bai, kartzela provintziala ere bai. Gero izan zen dut askotan epaita auzitegia. Gero euskaltegia izan zen, da orain da txontxongiloen emusioa. Baina hori epaitegi zela hor zaukan kartzela bat. Eta Iparragirre kantatzen duenean zibilek esan haute biziro egoki Tolosan behar da gauza erabaki. Giltzapian sartu naute poliki negarra ingo luke gure amak baleki, hori horkoa da. Bilak esan naute biziroeko Martxelo eta bisitaria urte berean sartu ziren telebistaren farandulan. Hile urdindurik ez artean. Baina Martxelok telebistatik alde egin zuen. Ezinezko amodio bat izan omen zen alde egiteko zioa. Aurkezle esperientzia nolako izan zen zartzat? Txarra. Aurkezleak maitu behar du kamara eta kamarak maitu behar du bikote honetan bezala alde bitarako izan behar du. Eta nik ez duen kamara maite eta kamarak ez duen baite. Orduan ez duen arazorik dibortziarako. Aurkezle lana ez duzu maite, baina zer da maite duzuna? Zeintzuk dira zure zaletasunak? Nahiko planoa naiz gauza horietan, ni ez dakatola handirik, ez? Gustatzen zait jendearekin egotea eta jendearekin ondo pasatzea eta nikin dago jende ondo pasatzea. Berbaldik eta holako eukitzea, ez da baidak eta telebisioko generoan debatea gustatzen zait asko. Behartzen zaitulako buru harintzen bizkatez reflexioak egiten. Baina telebistaz eta komunikabidez kanpo zuk... Nei gustatzen zait sukalden larrazkan ibiltzea. Kanpo nagonean lehenko nindun bezala Bruselako aeroporton zain nengoela joan hango delikatesenea eta dozen erdi bat gazta erosi eta deitu lagunei o familiarri eta gaueko batzitan ere etxea. Gustatzen zaizu sukaldaritza, lehen aipatu ditudan uste gabeko horietako baten izan nuen aukera bat formulako lasterreta bat joteko eta gero bat formula zinork ezer etxekin garaian izan nuen aukera jarruteko telebistan komentarioak egiten eta holako... Gainera zure komentario batzuk oraindik ere gogoan dituzte batzuek? Bai, nire erraziliko lagun batzuek eta esate baterako. Honako txarrak. Martxelok esan zian Schumacher Ferrarik fitxatu zuenean, Schumacher lekurik onenera joan da, ez erraz irabazteko. Eta handik aurrera irabazi zituen gehienak. Bai, baino pasa zituen 2 urte lehorren. Eta nik hori esan nuen garaian lehorren zen. Looking like a train wreck, wearing too much makeup, burden that you carry more than one soul could ever bear. So sad. Don't look so sad, Marina. There's another part to play. So sad. Estrasburgoko auzitegiaren sententzia nahita ez aipatu beharreko gaia da Martxelorekin. Leku berezi batean egingo dugu hitzaspertua. Gure herrian bizi izan ditugun gerra eta gatazken lekuko aparta den kafetegian. You never make your mind up.
like driving with your eyes shut. Rough around the edges, won't someone come? Frontoiko, Tolosako frontoiko kafetegi dotorea, Martxelo, Bai. Dotorea, historikoa izan da, historikoa izan da beti frontoian ondoren dena, eta hemen pasealeko ontan. Eta gero orain dela urte xente dotoretu zuten, oso politia zuten. Lehen batzeukan zarraren xarma batzeukan lehenago, batzutan daukeo arrisku bat dekorazio egiteko orduan gauza zarrak desartu duten dira. Historia, ipatu duzu, historia handiko kafetegia dela, eta halaxe da. Eta gainera, esan liteke, hau Euskal Herriak bizi izan duenaren lekuko isila izan dela. Hemen bazkaltzen zuten esate baterako gerra garaian tropa frankistek, hementxe hil zuten, hemendik 2 metrora, hortxe dago oraindik ere Balazuloa, Jauregi, Gipuzkoako gobernadore zibila zena, eta Tolosako PSeko zinegotzi izena, gauza askoren lekuko izan da. Juan Mari Jauregiren hilketa izan zenean, sekulako zirrara eragin zuen ark Tolosa aldean noski, gainera gure lagun eta lankide bat egin zegoen une hartan. Zer nolako sentipenak eragin zizkizun zeuri? Jauregin kasuan harritu nintzen asko atentatu horrekin. Gauza asko rebisatu beharko dira indirenak herri honetan, eta hori izango da rebisatu beharreko etako bat. Berak aldegin handia egin zuen Lasazabalaren ikerketa egiteko, Galindo ateratzeko intxorrondotik. Eriotza guzik iguala dira, hori oso elegantea da, baina ez dira igualak. Eta batzuk harridura gehiago sortzen dute bezatze baina. Eta ni gehatu nintzen bizkat harrituta arekin. Tratoa neukalako berarekin, eta ezaguna zen, gobernador zibila izan zen bitartean, segura gauza itxusik gertatu zela. Nahi izan da ere, antzegoen intxarrondeko monstruura dominatuko zenik etzion, ez? Baina Lasazabalaren ikerketa guztiaren bultzadaetako bat, bultzagiletako bat izan zen, bera Espainiako barre ministroa, eta Barrita Robles da komisario ezagun bat ere bai, Donostiko komisario ezagun bat, ikerketa guzti hori Galindo hortik atatzeko oinarri eta bultzagiletako bat izan zen, orduan ez dira eriotza guztik igualak. Zer izan da zuretzat, zer sentipen nagusitu da zugan Estrasburgoko ebazpenaren ondoren? Bat lasaitasunara. Ni baneukan kezka handia Estrasburgok bermatu ez balu gure salaketa. Estrasburgok esan balu ez geneukela arrazorik eta atzera bota balu gure elegitea, edo arrazoi eman ez baligu, betirako gelditzen zaizu, induzula borroka bat urte askotan nire onduna jende askorekin batera induzuna. Gu atzera behiratu eta sekulako jende pila geneukan, atzean jendea, alderdi politiko, sindikatok, gizarte taldeak, erakunde publikoak, komunikabide asko honuzkan, atzean esan nahi dut laguntzen, ez? Gurekin batera bidea hau indutenak, eta gu jendeari gurekin etortzeko esan digun bakoitzean jende askotan etorrian. Kuantitatiboki, kualitatiboki, eta horrek behar zuen urrezko bukara bat, ez? Urrezko bukara, esan behar zuen berme bat erakunde, Europako erakunde batena. Estrasburgoko giza eskubideen auzitegia da erakunde gorenak giza eskubideen zainketan alorrean, eta zen gu behar genuen bermea. Gu behar genuen, egun hauetanik izan dut, jendeari fedekintza eskatzen geniola, ez? Fedekintza bat. Ezautzen gaituzue, beraz sinistu. Bado jende asko ezautzen ez gaituena eta sinistu diguna. Hori ere izan da, Euskal Herritik kanpo jende asko onda. Eta zergatik izan ote duzue sinesmen maila handiagoa, beste zenbaiten salaketak ez du hainbesteko islarik izan, eta zuen salaketen kasuan berriz, askoz ere atxikimendu nabarmenagoa izan da, zergatik izan duzuen salaketak sinesgarritasun maila handia? Torturatuen perfilangatik. Zuk ezautzen duzu Juan Mari Torraldai euskal kulturaren pro personatako da. Euskaraz hori izaliteken, ez? Juan Mari Torraldai, Xabier Oleaga, Txema Uzmendi. Txema Uzmendi ezautzen dutenak, badakita Txema Uzmendi zela beliko. Txema Uzmendi kontatzen duzu, eta politia. Txema Uzmendi atxilotu zutenean, behar bizi zen jesuiten etxe baten, Loyola etxean edo, Donostian, Groseko buelta hortan. Eta hoi da egoitza moduko bat, bergizarteratzeko jendea daukatena. Eta Txema zen horko arduraduna. Eta ari zine, martutenetik irten berriak gizarteratzen, laguntzen lan atopatzen, da arrasientzi bat, euskatena, 6-7 lagun denak arazo judizialak izan dako. Beste batzuk alkoholarekin arazoak izan, da hori ez.
Gorazilako izan gordo batean joan ziren Txema atxilotzea, berarekin batera etxe hortan zauden guzti pentsatzen zuten zijoaztela 7 hoietako baten bila. Ez Txemaren bila, ez? Harrapatu nahitek. Eta berak ere ezote zuen ala pentsatu? Segurazki. Eta gero ezaguna izateak ematen zuen oihartzun mediatikoa, oihartzun soziala. Oiola da, nire batzen naiz behin emakume bat etorri zitzaitela ura gertatutan digutxira erdimalkotan esanez, asko sentitzen dute zuri gertatutakoa, baina bazen garaia famoso batei hau gertatzeko, ze gure alabari zein zioten, bestein zioten, eta protestain genuen, eta oso jende etorri zen gurekin launtza goxotasuna eskintzera ez. Eta esaten zian sinceridadez, ez mintzeko asmoarekin esaten zian, baina bazen garaia Euskal Herriko jende ezagunari hau gertatzeko ea hartara beste zenbait jende konturatzen den, erakunde publikoa konturatzen den. Eta nik ulertzen dut emakume horren benekotasuna hori izateko orduan, ez? Impotentzi hori, nera labari indiote, segurazki hauei denei batera baino gehiago, eta ez du izan honen oihartzun mediatikoa. Bueno, guk egin duguna da baliatu. Nik batzen nahi sotorraletik atera eta horrekago zaintzatena da zen kamara da jarri aurrean, esan nun, salatu ingo dut. Ni egunkari bateko zuzendera izan ez, gure egunkarian izango ditugu gure utxuneak, ez? Gure azken urteetako historian, baina tortura salaketen berri eman dugu, eta nik izan behar nuen konsekuente gure linea editorialarekin, orduan niri gertatutakon gu izan dugu sortea, jendearen kariñoarena, jendearen babesarena, baina behar genuen Europako instantzia batek, ofizial batek esatea horrela da. Estrasburgek zigortu egin du Espainia, baina torturak ikertu ez izanagatik. Errealitate hori oraindik ere modu bertsuan dagoela iruditzen zaizu, impunitatea handia aldago oraindik ere, komisaldegietan. Oso merke da torturatzea. Tortura da lan egiteko sistema bat. Tortura ez da polizien burua Madriden, Real Madriden partidua Bernabeura ikustea joan tarte horretan gaiztokeria egiten duen polizi bat hemen batzutan esan izan den bezala. Ikusiko duzu, torturaren liburu beltza egiten denean, torturaren kronologia egiten denean, hasi gara esaten, Damazkite urte asko esaten, ez da torturatzen, eta dena izan da, etako liburu existitzen ez den, bide batez, existitzen ez den liburu baten, eskul liburu baten ondorio. Gero, hasi dira esaten ja, dela urte bete izan zuen Patxi Lopezek bakegintzarako proposameneko zean, egon dira torturak, baino izan dira norberaren ardura, iten duen ardura, eta oso gutxi izan direla, esaten dela baina soz gutxiago, norberaren ardura izan dela, poliziaren ekinbide bat izan dela, ekimen bat izan dela, isolatua, berezkoa. Ez goitik agindua. Eta hori ez dela estrukturala, ez? Bueno, laizter esango dute, uste genuna baino gehiago torturatu da. Eta batzutan ematen du badaola implikazio bat estrukturaren, ez? Gero esango dute, desente torturatu dela, Euskal Auzian, eta kokide izateko edo izan litezkeen zartan. Eta gero esango dute, salaketa guztik ez, baina salaketetako asko egia izan dira, eta segurazki aitortu beharko dugu estrukturala izan duela, baina guk ez genekin. Horraino joango dira. Gu gien bakarrak Euskal Herrian ez genekinak, polizia arduradunak eta arduradun politikoak, gobernador zibilak edo sailburuk edo. Ze torturaren historian ikusi beharko dugu etxe barruan eta etxe kanpoan ze torturatu den. Eta ikusi beharko da uniformaren kolorea zen izan den. Hemen salaketak entzun da, ez dituzte bakarrik berdek eta urdine torturatu. Hemen salaketa oso horra dode uniforme gorria daukatenekin. Eta horiek ere zertu beharko dira, gauzak ondo ingo baitugu, eta torturaren liburua behar betzala itxiko bat dugu. Liburu asko iri beharko dira herrientan, liburu mediatiko iri beharko dira herrientan. Komunikabide zerrin dugun da zer ez dugun egin. Eta bakoitzak egin beharko du, bakoitzak bere eraman beharko du, eta bere aitortu beharko du. Baina torturaren liburua behar betzala bukatzeko, nik uste dute geizki ingo nukela pensatzea, ez baina hori Burgoseti bera. Iaz bete azilegi balitz, kontu latzak eta lazgarriak. Behingoz utziko alditugu atzean. Solas atseginean jarraitu dute Otamendik eta bisitariak. Bizipen asko ditu Martxelok eta badu kontatzeko egokitasuna. Baita datozen erronkei aurre egiteko erabakitasun eta kuraia ere. Eta denak behar. Nintzake inorentzako
eskandaluzko kaltea, lurotz batetan aldatutako landare sustraigabea. Iez ederra zilegi balitz, urra albaledikatea,